Otsailak 21, ama hizkuntzaren eguna. Ama hizkuntza edo lehen hizkuntza, haurrak bere sozializazio prozesuan lehenengo ikasten duen hizkuntza da. Egun hau urtero ospatzen da. Aurten urte berezia da. 2019a munduko hizkuntza indigenen nazioarteko urtea da. Nazio Batuen Erakundearen Biltzar Nagusiak horrela izendatu baitu. Erakunde horrekin bat egin eta guk ere aldarrikapen horren garrantzia agerian jarri nahi dugu. Hizkuntza indigenak galzorian eta menperaturik dauden hizkuntzak dira. Horregatik, 2019 urteari eman zaion izendapena galera hori salatzeko eta saihesten laguntzeko ekimen aproposa izan daiteke. Indigena entzuten dugunean, kultura ezaugarriak etortzen zaizkigu burura. Jantziak, datzak, baina horren atzean entzuten ez diren berezko hizkuntzak daude. Indigena asko hizkuntza bat baino gehiagoren jabe dira, baina ama hizkuntza albo batera utzi eta hizkuntza hegemonikoarekin ordezkatzen dute elebakar bihurtzeko. Eleaniztun izatearen abantaiaz ohartu gabe. Hizkuntza bat galtzen denean zerbait gehiago ere galtzen da. Horregatik, hobeto gehitzea kentzea baino. Tamalez, galeraren adibide ugari dugu munduan. Arrazoi bat da eskolak ez dituela hizkuntza horiek irakasten. Eskola ezinbestekoa da garapenerako, baina eskola eleaniztunak eta onak behar dira hizkuntza indigenak bizi berrituko badira. Hizkuntza aniztasuna gure ondarea da.